10 urte ditut. 2004an jaio nintzen eta nire urtebetetzea da ekainak 5. Bizi naiz Mendillorrin nire aitarekin, amarekin eta nire arrebarekin. Nire ama lan egiten du medikuan eta nire aita karnizeroz. Gustatzen dit gauza bat futbola da eta handiz izan nahi dut futbolari profesionala. Hobetu behar dudan gauza bat da saskibaloira jolastu. Eta nire herrian beti futbolara jolasten dut. Agur!